Orokorrean esperientzia oso positibo bezala baloratzen dugu hemen adegitik. Azken finean, bueno, programaren barruan erakunde, eragile eta enpresa desberdinak ere parte hartzen ari dira. Eta zentzu horretan, ulertzen dugu horrelako proiektu programa partekartuak oso garrantzitsua direla beti ere lurralde honen hurrengo urteetako erronkak finkatzerako garaian, ez? Eta zentzu horretan, gugeu adegi bezala ere bai, programaren barruan ekimen eta talde ezberdinetan ari gara lanean, beti ere enpresaren ikuspegitik eta pixka bat ere azaltzearen eta ikustearen ere enpresek lurralde honekiko egiten dituzten ekarpenak, pixka bat ere bai goraipatzearen, ez? Eta zentzu horretan, ikusten dugu programa beak ere bai, momentu honetan esaten dudan bezala, lan egiteko modua eta daukala erlazio handia momentu honetan enpresak, baita ere enpresa beak murgilduta dauden beraien kudeak eta berriaren inguruan, baita ere enpresen kultura berriaren inguruan beraiek bultzatzen edo sustatzen ari diran enpresa partekatuak, proiektu partekatuak, transparentzia, lankidetza, pertsonak oinarri bezala harturik, guzti hori bat datorrela baita ere eterkizuna eraikiz programa honen barruan, eta zentzu horretan iruditzen zaigu garrantzitsua dela ere ikustea, hori ez, enpresen ikuspegitik ere lurralde honi, Gipuzkoari azken finean enpresek egiten dioten ekarpena.